Malen Lizarraga izango da, Leitzakoa, historialaria. Etxen beti ezautu do historia, hizkuntza eta kulturakiko olako interes berezi bat, eta hoi dela eta historialari dugu. Bere kurrikulume behitzen balen bat dugu, ikusten dugu Burnik arreta berezie lortu dola, eta oain gontan doktoretza tesi iken nahi da. Tesin izena, Burdinaren produzioan, Nafarroko iparralde Atlantikoan. 16. 18. mendeen artean. Eta, ikusten denez, tesi ere Burnik lotuta. Tesi zuzendarik, Álvaro Aragón Ruano eta Jose Rodríguez Fernández izango leke. Azkeneko hau, Burdinolan ezaun ezaio, ontxe bertan behakin liburu bat ateako deulako. Aitorrek esan duen bezala oiniken tesi egin nahi naiz, orduan, niretzako bere pixkoa berria da, eta kostatzen zaio den aurren hola itzeitea. Gaurko aurkezpenen saiatuko naiz pixko bat Nafarroko burdingintzaren inguruko berarizko informazioa ematen, sarrera historiko bat iten, behar diarotik hasita, eta ondoren dokumentazioan aurkitzen ditoten toki izenek nire ikerketarako ze erabilera duten eta nola erabiltzen ditoten azaltzen saiatuko naiz. Batez ere, kontzejueko ole egiten dizkioten lur kontzesioak eta mehatik eta akustiketan inguruko auziek hartuz adibide bezala. Nafarroko burdingintza ikertzen duten berarezko lanak urriak dira orokorrean, bai historikoak eta baita arkeologikoak ere, eta azken horien kasuan, ez dago adibiderik, ia adibiderik. Ikerketa guzti horiek gainera burdingintza hidraulikoaren ingurukoak dira, hau da, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban, Indien bezala, Nafarroan ez da bertako mendikolak aztertu dituen proiekturik, ez dire ikertu ez da katalogatu ere. Eta burdinarekin lotura duten ikerketetan, ziurrenik ugarienak 17 eta 18. menden artean martxan egon ziren arma fabriken inguruko lanak die. Hala nola, Asura eta Iturbidekoak eratsunen, edo Eugiko Esteribarren eta Horbaizetako arma fabrikak aezkoan, ezagunenak dienak. Gainera, azken bi horietan esku hartze arkeologikoak ere egin dira eta informazio bibliografikoa ere ugariagoa da. Nafarroko burdingintza historikoa sakonean aztertu duena, Nafarroko Unibertsitate Publikoko Inigo Mugeta irakaslea da. Berak Beherdiarako Nafarroko burdinolen fiskalitatea produkzioa eta nondik norakoak ikertu ditu, eta nire aurkezpenen Beherdiaroa hitzen dutenen batez ere bere lanetan oinarrituko naiz. Badaude hala ere bestelako aldizkako ikerlanak, baina horiek sarritan zabalagoak dien gaietan aipatzen dituzte burdinolak eta burdinaren produkzioa. Nafarroko historia bezalako gai zabalen edo haren ekonomia aztertzen dute lanetan. Eskualdekako azterketa historikoetan ere agertzen dira horren inguruko historiak, edota mugarremanak aztertzen dituzte lanetan ere. Hala eta guztiz ere, mugetaren azgain badaude zenbait lan Nafarroko burdinolak eta burdingintza ikertu dutenak, batetik 70. hamarkadan adibidez Eulogio Zudere Fraidek Urdazubiko monasterioaren inguruko lanak argitaratu zituen, edo hemen duzuen Antxonari Mitxelena liburu egoizutako burdinolen itxura, datok eta dokumentuak eta hiztegia aztertuz. Gainera, pasaren astean Donostiko Koldo Mitxelena kulturgunen liburun azterketa bat intzuen, eta berak horre esaten zune bera ustez izatez arkitektoa dela. Eta berak nahizuna zela, goizuten inguruko burdinola guztioiek bildu, eta itxura hori erakutsi azterketa hizkuntzalaren aldetik eta zintzun, eta historialaren aldetik ere hori esaten zioan, falta zela sarrera historiko bat eta analisi historiko bat, baina liburu hori adioz nire tesirako oso baliagarri zait, oinarri bat bezala. Beste baliabide bat bezala. Nafarroko burdingintzaren errepasoarekin hasteko, esan barra dauna da, lotura zuzena duela gainontzeko euskal lurraldoetan garatu zen industriarekin, eta tesikin aurrera jarraitzen, edo ikerketarekin aurrera joan naizen enen, konturatu naizela, Gipuzkoa ekialdekin zuen harremana adibidez ezinbestekoa zela. 16. mendetik, 15. mendetik izenak kapitala eta mugimendu errepikatu iten bai alde batea eta bestera. Halaber, Nafarroko lehenengo referentzidatzik 13. mendean 13koak dira bai, burdinola hidraulikoen ingurukoak. 1900ko kontuetako liburuetan, Komtoseko liburuetan,
Ferreras hitza aipatzen da lehenengoz. Hoiek, Ferreras hoiek 10 libera ordaintzen zizkieten koroari, eta egungo Donostebe inguruan omen zeuden kokatuta. 1984an Mineriz Ferri aipamena aurkitzen dute, eta hoiek 14 libera eta 2 soldo ordaintzen zizkieten erregeari. 1980an Donestebetik Araitzeko bailarara zabaltzen die referentzik, eta kasu hortan 10 libera eta 4 sueldo ordaintzen zituzten Leste de las Minas de Hierroengatik. Inigo Mugetak dio, referentzia guzti hauek nahiko lausoak direla eta berak ezin dola baieztatu zuzenean burdinola hidraulikoa eta zaiote dien, baina bai gutxinez burdingintza edo mehatzaritzaren ingurun. 14. mendearen lehenengo erdialden referentzik ez dio oso ugarik, eta zergak ordaintzen dituzten burdinolak Leitza, Basaburu eta Donostebe inguruan zeuden. 1314an lehenengoz Ferreria, burdinola hitza aipatzen da dokumentu baten, eta 1319 lehenengo burdinola izenez ezagutzen da bere hau, Lesakan zegoena. 1353ako Leitzen ere Errezuma, La Medrana, eta Urtoko burdinolak aipatzen dituzte, lehenengo biak badirudi martxan zeudela eta Urtokoa utzi bere langileen pobreziagatik. Hemen kontuna hartzeko izan da gaina, burdinola guzti hauek mugako lurralden zeudela kokatuk, eta askotan mugako liskarroietan ere burdinolak bera zirela helburua, suntsitzen zituztena burdinolak bera zirela. 14. mendearen lehenengo erdialdera hurbiltzen garen enean, dokumentazioak eta referentziak ere ugaritu egiten die, eta aldi beren koroak doan interesa burdingintzarekiko. Ebreuxeko Carlos Bigarrenarekin zentralizazio saiakera bat inendo errege honek, eta burdinolen gaineko kontrola indartzen saiatuko da, koroaren indarra burdinolen gain. Hori egiteko zenbait pausu eman zituen, batetik bera Lesaka eta Anizlarrea da gaur egungo Goizuetatarano, zonalde horien gaineko eragina areagotzen saiatu zen, eta 1379tik aurrera administrazio errearak lehenengoz bertako burdinolak erregistratuko ditu, zerga kobratuko ditu bertako burdinoletatik. Halare badakigu lehenautik martxan zeudela, baina ez zeuden koroan eraginpean. 1376an gainera, Luzaidekoak ere erregistratu zituzten lehenengoz, La Reclusa eta Bordel izena zutenak. Bestetik, monopolio hau edo koraren indarra areagotzeko beste pauso bat, Lesta de las Ferrerias delako karga fiskala zartzea izan zen. Zerga horren arabera, Ola bakoitzak, Lesta, izenez ezaguna zena, Lesta hori ordaindu beharko zion erregari urtero, hau da, Lesta zerga finko bazen, baina nahiko apala, aldi beren. Beste pausoat izanen zen, 1376an intzutena, burdinaren botiga edo biltegia sortzea. Biltegi honek 1376 eta 1904 bitartean funtzionatu zuen, eta urte beren Sancho de Mayer izendatu zuten burdinaren produkzioa eta erosketa kontrolatuko zituen komisario gisa. Biltegi hau Navarreriako txapitelean zegoen kokatuta, eta arduradunek ezarritako prezioan burdinola guztien produkzioa jasotzen zuen. Kontrola zeuken izan nahi zuen batez ere. Botiga honekin, monopolioa koroa kontrolatu nahi zuen, eta horretarako burdinola guztiek beren produkzioa Iruñera bideratu beharko zuten, burdinaren esportazioa eta salmenta debekatuta egonen ziren, hau da, botigatik kanpoko trukeak debekatuta zeuden, eta soilik Sancho de Mayerren baimenarekin egin ahalko ziren trukeak, salmentak. Arau horiek betetzen ez zituztene gainera, kintal bakoitzeko 10 liberako isuna izanen zuten, eta bestelako debeku batzuk ere bazeuden. Badirudi, monopolioa hau sortzekin, koroak nahi zuena zela, merkatarien gestio kaskarra hobetzea edo, zeizan ere Nafarroko burdingintzan nobleziak protagonismo bezala, merkatariak izugarrizko garrantzia zuen, beraiek baitziren
hola gizonei kapitala aurreratzen zietenak eta beharrezkoa zen burdingintzarekin aurrera jarraitzeko. Botigaren kudeaketak etengabeko aldaketak izan zituen, eta monopolioaren mantentzea etzen bat erraza izan, ze azaldu berri dugun bezala funtzionatzen zuen teorian, baina oso zaila zen, ze botigaren erdigune Iruñan kokatuta zegoen, baina Nafarroko burdinola guzik ipar isurialdean zeuden, eta naturalki beraien produkzioa Kantabriko portuetara bideratuta zeukaten. Hortaz, laster bera eta lesakan ere botiga propioak sortuko dituzte, eta bertara Ziritako burdinolez gain, Donestebe eta Nizlarreakoak ere bideratuko dute produkzioa, eta Luzaiden ere gauze bera inen due. Bertan ere biltegi bat sortuko du, ze Luzaidetik bertako burdinolek Donibane Garazitik Frantzierantz bideratzen zuten zuzenean produkzioa. Azkenik, Iruñeko botigara badirudi Leitzaldeko eta Aresoko burdinolek bidaltzen zutela burdina, eta bitartekari bezala Larran Ultzama eta Irurtzungo Zamalarik aitzen ziela. Aldaketa, badirudi botiga honek Miguelaren dela urteraino iraun zuela, eta koroa eta burdinolektako nagusien artean konposizio fiskalak 2 urtetik behin hitzartzen ziela. 15. mendearen erdialdera arte mantendu zen ohitura hori, eta laburtzeko esan daiteke Berdi Aroan eta 15. mendea hasiera arte, Berdi Aroan orokorrean burdinolaren produkzioa monarkiaren kontrolpean egon zela, erreginak ziela errentak, muga eskubideak, zergak eta produktuen komertzializazioa kontrolatzen zutenak, eta burdinolak ere garai horretan eta Nafarroako erreinuaren konkista arte, koroak zuzenean emandako lizentzien bitartez eraikitzen zirela. Esan dudanez, jauntxoek nahiko oso presentzia urria zuten burdinola Nafarren jabetzan, soilik Zabaleta eta Altzatetarrak nabarmendu hemen ziren bortzirietan kokatuta zeudenak, eta gainera 2 edo 3 burdinolaren jabegoa bakarrik eskuratu zuten horiek. Mugetak eta beste ikerlari batzuk diotena da, Berdi Aroan olagizonak eta burdinoletako langileak, eta jabeak, bertako nahiko jatorri xumeko jendea zela, gehienetan bertako biztanleak eta askotan Gipuzkoatik etorrik, Gipuzkoa ekialdetik. Gainera, gero era 15. mendean zer eta 16. mendean ere oso ohikoa izanen da Nafarroa ipar-mendebaldeko burdinoletan hori Gipuzkoatik etorritakoak burdinolen jabe eta maizter eta langile bezala ere aurkitzea. Aipatutako lizentzia horiek koroak zuzenen ematen zizkietenak hola gizonei, nahiko lizentzia edo baimen lausoak ziren, ze koroak esaten aitortza horien bitartez, koroak bere lurretan burdinola bat eta beharrezkoa ziren gainontzeko instalazioak egiteko baimena ematen zuen. Baita ingurunea aprobetxatzeko eta lehen gaiak lortzeko ere lurroietan. Eta oso lizentzia lausoak zirela esaten dugu, ze ez zuten lur horien mugak zehazten. Gerora udalek edo kontzejuak hartzen dutenean udalek hasten direnean, kontzejuak hasten direnean lizentzia horiek ematen, orduen 16. mendean oso muga zehatzak espezifikatuko direla burdinola bakoitzarentzat. Hemen ekarri dizuet lizentzia horietako baten adibidea, hau da Iberoko burdinola, Leitzako lurretan dago, baina Goizuetatik oso gertu. Eta hemen Carlos Erregeak ematen zion baimena Miguel Ezker de la Sakari, Ibero izena zuen burdinola eraikitzeko, eta franqueza libertad de tomar minas et facer carbón en nuestros yermos et montes. 16. mendera hurbiltzen garen enean ordea, esan duten nahi udalek hartu zuten ardura hori, eta orduan mugatzeat batzuk ezarriko zaizkie burdinola bakoitzari. Eta jada 16. mendera hurbiltzen garen enean ere,
Burdinolen inguruko interesa ere handiagoa izanen da, aprobetxamendua ere handiagoa zelako, eta jada bai burges txiki, merkatari famili eta zenbait jauntxo ere nabarmenduko direla olen jabegoan. Eta batzuk bat baino gehiago bere ganatzea iritsiko die. Zentzu hortan, badago dokumentu interesgarri bat, 1513an Medina del Campon, Fernando Aragoikoak, jada Nafarroko errege berri bezala, Rodrigo Etxarri merkatari famatua, Iruñeko merkatari bat zena, izendatuko du Iruña eta mendialdeko merindadeko zergabiltzaile bezala. Zergabiltzaile zen einen, Naparroa iparraldeko Burdinolen zerrenda bat osatuko do, Etxarri honek. Eta, halaber, idatziko do, ze Burdinola horiek zenbateko lezta ordaintzen zuten, ea zerga barkamenik bazuten, eta ea zutik zeuden. Esanguratxoa da ere, zerrendatutako 37 instalaziotatik erdiak suntsiturik zaudela. Ziurrenik ere gerra konkistaren testuinguru horretan suntsitu zituztelako asko, baina badakigu beste asko ere, jada markadak zemazkitela geldirik, utzita zaudela. Baina zerrenda honetan agertzen dira berriro ere. Azkeneko kopia, azkeneko lizentzia errege-erreginek emandakoa aurkitu duna da 1512ko baimen bat, 1521 bateko kopia baten aurkitua, eta kasu hortan Joan eta Katalina errege-erreginek baimena emanen diote Errenteriako Martin Isastiri Leitzako eleuna Burdinola berregiteko. Gerora aurkitzen ditugun baimen guztiak kontzejuak berak eskainiak dira. 16. mendean sartzerekin eta konkistaren ondotik, pixkanaka burdingintzak bultzada berri bat jasoko do. Eta 16. mendearen bigarren erdialdera iristerekin ola berriak eraikiko dituzte eta zarrak ere eraberritu. Ohikoa denez gainera, jada 14. mendean ohikoa zen ere, Burdinolak berregiteko zerga barkamenak emango zaizkie, hola gizonei. 1512an aipatu duan Martin Isasti horreri eman zizkioten zerga barkamenak kuartelak, alkabala eta lezta ez ordaintzeko. Eta 1539an esaterako Bernaldino, Ugalde de Bakedano eta Faiar merkatariak Goizuetako olazarra berregiteko ere zerga barkamenak jasoko ditu, 30 urtez. Horiek Kaineteko markesa zen erregordeak emanen dio, barkamen hori. 1537an ere Pedro Sánchez Alkaiagak eskubide errealen barkamena eskatuko dio erregordeari. Alkaiaga hau Hondarriako artilleria eta munizio maiordomo zen, eta Lesakako endarlatxa Burdinolaren jabea. Berak zioen urtean, bere Burdinolak endarlatxak urtean 800.000 kintal bitarte ekoizten zituela, eta Frantzia eta Gipuzkoarekin mugan zegoenez, sarri ezin zituela lanik egin bertan, frantsesen erasoen beldur zirelako. Gainera, esanen do, Gipuzkoatik eta Frantziatik ere eskuratzen zituztela lehen gaiak, oda minerala eta egurrikatza. Eta horrek ere gerra garaietan arazoak eragotzen zituela. Eta azkeneko arrazoia emanen duna da, bidasoa honditzen, bidasoa errekaren ertzetan zegoen dagoen endarlatxa, eta bidasoaren emari handitzen zenean, ezin zutela bertan lanik egin. Hortaz, arrazoi guzti horiek dira barkamena eskatzeko justifikazioa. Hamaseigarren mendea ikertzen joan ganeinen, desberdintasun gutxi nabaritzen dira didez Gipuzkoa ekialdeko Burdinolekin. Hemen ere olatxoak edo martinetez esaten zaionak ere ikitzen hasiko dira. Gero ere kontzejuak Burdinolak ere iketa erosiko dituzte. 1535an esaterako Lesakako erkaztia jada udalola zen. Igantziarrek ere 1557an Arangaitzeko olara ikizuten. Zubietan
erdia eta erdi egin zen. Zubietako herriak Ernauton Goizu eta Ola Gizonarekin batera Urkidiko Burdinola erekiko do, 1551an. Gero, Aresoko Olaberria ere 1537ko udalola zen, eta 1551an Ibiur Olatxoa erekiko du, kasu honetan Joan Soro eta Abadeek utzitako dirukin. Leitzako kontzejuk ere 1573an erosiko dio Urtoko Ola Isabel Ezkurrari, Isabel Ezkurra zen Antonio Elizalderen alarguna, eta badaude adibide gehiago, Matxaringo Olatxoa beran, Etxarlasa eta Jasola Txalarren, Iger eta Arantzan, eta bar. Gero ere, 16. mendean zehar, zenbait jauntxo Burdinolak ere egitzen hasiko die, Ezkurreko jauna esaterako, gero aipatuko dutena. Gipuzkoarren presentziare are handiagoa izango da, eta leheno aipatu den Genoarrerako aurrerakuntzari, Genovatik etorriko zen aurrerakuntza horren inguruko, zantzuak edo izan daitezkenak aurkitu ditu. Badago oso auzi interesgarri bat, Nafarroko Artxibo Orokorrean, eta bertan jasotzen dena da, 1552an, Antonan Sorena beratar merkatariak, berazen pastel tintekin komertziatzen zuen beratarra. Niendo tratu bat, Intzola eta Okurunbeko burdinoletako jabeekin, beran daude burdinola horiek ere, eta tratu horren arabera, Antsorenak hartzen zuen ardura burdinolak berregiteko eta konpontzeko, baina ondoren 12 urtez berako egiko zuen burdinole horien administrazioa. Hauzia sortzen da beste arazo batengatik, Antsorena elkartuko delako Oierro Harriz merkatariarekin, eta zenbait arazo eta izanen dituelako, hone sartuko hori azaltzen, baina Anton Antsorenak hauzi honetan esaten duna da burdinolak berregiteko Foaxeko konderritik 8 maisu genovetar ekarri zitula. Eta hori izan daiteke ere bai adibidetako bat teknologia eta joerak eta nondik etorri zitekeen berrikuntza horiek, ez? 16. mendean nabarmendu dezakegun beste aldaketa bat izan nintzen 1555ko konposizio fiskala. Hau ere, Kaineteko Markesa errege ordezela intzuten, eta Diego Hurtado de Mendoza bisitaria izan duzen Markesaren bitartekari bezala dituzena. Konposizio honen arabera, hau izan diteke igual leheno azaldu dituten Carlos Bigarrenaren konposizio hien parekoa, baina 16. mendean, ez? Konposizio horren arabera, burdinolek produzitutako guztia deklaratu beharko zuten, eta deklaratzen zuten hortatik, 6 marabedi kintal bakoitzeko ordaindu zerga bezala. 4 hilabetetik behin. Hau da, aurretik ordaintzen zituzten alkabala, kuartel eta leztak deusestatuta gelditzen zian, eta soilik kintal bakoitzeko 6 marabedi ordainduko zituzten hemendik aurrera. Gainera, konposizio honetan azpimarratzen zen, ekoizpena Gipuzkoa, Frantzia, Biarno eta Guienara zergarik ordaindu gabe eramateko askatasuna izango zutela. Gero, Burdinola kokaturik zeuden herrietan, alkabalagatik zort zutena desagertu egingo zela, kendu egingo zutela herriaren alkabalatik. Iruñan eta gainontzeko herrietan ezingo zitzaiela alkabalarik eskatu berriro. Hau gainera nabarmentzen da, baina 16. mendean zehar eta 17. mendean ere, oraindik ere zenbait herritan alkabala eskatuko zaie Nafar Burdinolei, eta auzi asko sortuko dira eta dokumentazio asko dago horren inguruan ere. Eta Ola Gizonek eskatzen dutena ere da, konposizio hau firmatzen badute ere, zeuden herrietako lurretan azindekin ibiltzeko eskubidea zaten jarraitu beharko zutela, uzten zitzaien muga horietaz disfrutatzen jarraitzeko eskubidea izaten, jarraitu nahi zutela, eta minerala libreke bilatzeko eskubidea ere. Taula honetan, taula sortu dut, hori dokumentu honen transkribaketa eta traslado asko daude, ze hori auzi asko sortu zien ere, horren inguruan, eta toki askotan aurkitu daiteke dokumentu hau. Eta hauek die, ze burdinolak sinatu zuten konposizioa, non zeuden burdinolak eta zein ziren jabeak. Eta hori,
esanguratxoa da ere, ze Burdinola guztiak daude ipar-mendebaldean, adibidez, Urdazubiko monasterioaren Burdinolak ez dira aipatzen, ziurrenik beste barkamenan bat eukiko zutelako. 15. mendean jaso zituzten asko, fraideek, beraien Burdinolarengatik, eta ziurrenik horiekin zer ikusi. Ez dut aurkitu arrazoia, baina horrekin lotzen dut. Eta Luzaidekoak ere ez dira aipatzen adibidez hemen. Beste dokumentuk esaten do, solo las ferrerías compuestas. Orduan, seguraskire batzuden beste batzuk, beste modu batera funtzionatzen zutenak, eta ziurrenik alkabala eta lezta ordaintzen jarraituko zutenak. Hau izan entzen pixko bat errepaso historikoa. Nire tesie bai dela 16 eta 18. menden artean, baina oiniken asko falta zait ikertzeko eta idazteko, eta orduan ez naiz ausartzen 17 eta 18. mendeko bai estapenak edo ondorioak itea bainiken. Eta hori, 16. mendea bai, nahiko ikertu eta ulertu dutela, baina hortxe utziko dut. Eta urrengo zatia izan entzen, burdingintza eta toki izenak, eta saietuko naizena da, pixko bat azaltzen toki izenak, dokumentazioan agertzen zaizkiten toki izen horiek zertarako balio didaten ere ikerketan, edo ze erabilera izan dezaketen. Horretarako nik erabiltzen ditudan tresnak ere batetik toponimia ikerketak, Nafarroko toponimia eta mapagintza bilduma horiek. Baita ere Nafarroako toponimia ofiziala webgunea eta bertako rekursoak. Neri oso erabilgarria egiten zaiz, ni naiz hizkuntzalari, orduan nik behar ditut tresna batzuk erabili ahal izateko. Eta azkenik informazio guzti horrekin nik sortzen ditut nire mapak geografia informazio sistemak erabiliz. Eta mapa horietan batez ere dokumentazioan aipatzen diren toki izenak gaur egungo toponimiarekin batu eta mapetan islatzen ditut Burdinolen ingurunearen antolaketa ulertzen saiatzeko. Eta mapa horiek ere laguntzen digute ikusten errekurtsoen gaineko zer nolako kontrola eta ezagutza zegoen iraganan ere oso bisualki gelditzen delako. Zenbat adibide ekarri ditut horren arira. Lehenengo adibidea izan entzen Etxalarreta berakoen auzi baten ondorioz sortua. 1520an Etxalartarrek hemen markatuta dagoen mendi horren ustiak eta debekatuko diete beratarrei, ez die utzi nahiko. Eremu hau Etxalarko mugen barrenean zegoen, baino beratarrek zeuketen eskubidea bertan ikatza eta egurra lortzeko. Eskubide hori 1828ko uztailaren 7an lortu omen zuten, Carlos Printzeak privilegio bat eman zielako, bertan ikatza eta egurra lortzeko. Dokumentuak esaten zuena zen, berako ola gizonen eta Etxalartarren artean zuen liskarrak amaitzeko eta por evitar muertes de hombres, privilegio hori jasotzen zutela beratarrek. Gainera, privilegio hori gerora Leonor Printzesak ere berretsi zuen, eta edozein zuhaitz klase mozteko eskubidea zuten lizarraz beste. 1830an liskarra berriro piztuko da, auzia berriro piztuko da, eta kasu horretan ere bakeari eusteko hitzarmen batetara iritsiko dira bi aldeak, hau da, beratarrak eta Etxalartarrak. 10 beratar eta 10 Etxalartarrak elkartu omen ziren horretarako, eta erabaki omen zuten beratarrek jarraituko zutela izaten eskubidea bertan egurra eta ikatza egiteko, baina hemendik aurrera ordaintzen hasi beharko zirela. Azkenik, 1520an berriro auzian sartuko die, eta jada Etxalartarrak ez die utzi nahiko beratarrei mendioitaz aprobetxatzen. Auzion 1520an beratarrek diotena da beti izan duela eskubidea bertan egurra eta ikatza egiteko, eta bertatik bidasoa ibaira atatzeko, bidasoa hemen dau. Ibaira. Kontu da,
ola gizonak berako burdinolak zirela Osinola, Semeola, Olaberri eta Okurunbe. Olaberri ustez baietz, baina beste hiruk enaiz gai izan lokalizatzeko, karo, mapa honetan interesante izan nintzen ikustere non zeuden kokatuta, baina enaiz gai izan, toki izenak ez die mantentzen gainera. Badago adidez Lesakan Okurunbe izena don baserri bat, baina nik uste ezin dela Burdinola izan, ze gainera ez da uberreka baten ondoan, orduan, ez dakit zein den hitz horren jatorria edo, esan nahi edo hori ere. Hori, berako lagizone diotena da, beti uki dutela eskubidea hor. Hemen, ja, 1500 esaten du ezin duela ez lizarrez gorostie moztu, eta egur karga bakoitzeko 7 kornadu eta erdi ordaintzen zizkiotela etxalartarrei. Gainera, diote, bera eta altzateko lurretan 5 burdinola zeudela, eta berako mugetan etzegoela nahiko mendi edo nahiko baso burdinola horiek hornitzeko. Orduan, beratarrek iten mehatxue edo bai, zen etxalartarrek ez bazion uzten mendioi erabiltzen, Frantzian erosiko zutela basoa eta diru ere bertara eramanen zutela. Etxalartarrak ala ere aldarrikatuko duen mendi horrien jabegoa, eta horiek mendi horiek erabiltzeko eta etxalarren dauden burdinolei saltzeko eskubidea. Azkenean epaia 1526an aterako da, eta epaiak arrazoia emanen dio etxalartarrei, eta beratarrei debekatu ez, eskubide hori kenduko die. Baina epaiak diona da, etxalartarrek mendi horiek kanpoko norbait esaldu behar badizkioa, beratarrak lehentasuna izanen duela horiek erosteko. Eta honek nolabait erakusten diguna da, baina da hemen elabide norbaiteko agortzea edo gertatzen nahi dela, eta basoaren gaineko presioa ere asko handitzen nahi dela. Eta bestaldetik bai, udalen edo kontsejuen kontzientzia hori ere, beraien mugeak kontrolatu eta beraien baliabideak kontrolatzeko eta erabiltzeko kontzientzia hori ere jada areagotzen nahi dela. Beste adibide bat izan nintzen, Beste adibide bat izan nintzen Ezkurreko kasua, Ezkurreko burdinolak Mateiak eta Ezkurreko jauna, bezala izendatu dutena. Interesantea ere, ze kasu honetan meategi baten inguruko informazioa eta Ezkurreko jaunaren interesak elkartzen die. 1533an Ezkurren zenbait burdinola zeuden, Erkazti eta Oiingoa, Erkazti eta Oiin, baina biak suntsituta zeuden. Dokumentazioak dio, konkistaren ondoren eta gerraren gatik bik zeudela erorita. 1533an Ezkurreko herrik interes berezia azalduko du horiek berregiteko, izan ere herritarrentzat mesede omentzen lan ematen zielako. Oiingo burdinola bai berregiten dela, baina Erkaztikoa ez da berriro martxan jarriko. Eta Oiingo burdinola berriro martxan jartzearekin lehen gaien gaineko lehia ere pizten hasten da. Ze orain arte hauek biak deseginda zeudenez, Zumarrestako burdinola zen minerala hemendik lortzen zuen bakarra. Kasu honetan idokorri, dokumentazioan idokorri bezala edo idozorri bezala azaltzen da mendi hau. Bertako meategin inguruko auzi bat sortuko da, 16. mende guztian zehar gaina iraunen dona. Eta auzi hortan Oiingo nagusik, Zumarrestakoak eta Ezkurreko jauna ere sartuko die. Ezkurreko jauna, 1533an Ezkurreko jaunek ez zeuken inongo burdinolan jabegorik, baina interes berezi bat zeuken meategi hauen kontrola izateko. 1533an ez zeuken burdinolen jabegorik, baina 1543an burdinola berri bat eraikitzeko baimena eskatuko da. Burdinola berri hori Lozako ola izanen da, gaur egun ola dagoen baserri bat dago bertan gainera,
Ola izena duena. Eta Ezkurreko jaunak, Juan Martínez Ezkurra izena zuenak, Ezkurreko kontsejuri eta eratsungoari baimen eskatuko dio, ze berak nahiko dona da, Lozako Burdinola eta Olatxoa Ezkurreko lurretan eraiki, eta beste Olatxo bat eta Errota eratsungo lurretan, baina errekaberdinen berago, errekaberdinen berago zeituta. Hortaz, 1553an baimena emanen zaio Juan Martínez Ezkurrari Lozako Burdinola eraikitzeko, Burdinola berri bada gainera, ez da berre egiten duen bat, berritik eraikiko duena da. Eta horrekin batera zenbat mendi ustiatzeko eskubidea. Ezkurreko hegoaldeko mendi hauena. Dokumentu berean ere Ezkurreko herritarrei gordeko zaizkien sarobe eta mendiak ere aipatuko dituzte, hau da, Morez marraztuta duenak hemen. Era berean, 1555an Idokorri mendiaren mugak zehaztuko dituzte, eta bertako meategiak mugatu. Idokorri egungo Erakurri mendia litzatekena da, eta bertako meategiak 1555an jada esaten dute Olingo Burdinolarentzat eta Ezkurreko jaunarentzat izanen direla. Eta dokumentu horretan aipatzen diren toki izenek muga hauek izanen dituzte. Ikusten da, bai Ezkurreko jaunari eta baita Idokorriko mendiaren mugak zehaztearekin, nola baiteko antolamendua dezela zegoela, ez? Hegoaldea zegoen Lozako Burdinolarentzat bordea, erdialdea herritarrentzat, herritik Ezkurreko herria hemen dau, eta Idokorriko meategiak ere mugatuta daude. Eta gerora, jada Lozako 17. mendean ja Lozako Burdinola desagertzen da, eta hauek die Olingo horiz daudenak, Olingo Burdinolari zehazten zaizkien mugak. Hau da, ja, dena Olingo Burdinolak hartuko luke. Eta, Erakurriko mendie, da, mendi oso beti izan du da larre mendie, azindak bertara bialtzen dienak, eta ibiltzaioateko ere oso mendi ohikoa da. Baina, dokumentazio hau ikusten hasi ginean, bertako meategiak eta bertara joan eta aire libreko meategiak aurkitu ginu zen. Nahiko gaina esanguratsu dienak eta dimentsio handikoak. Hau izan nintzen, 1555an Idokorriko mendieiko muga eta aipatzen dien toki izenak. Arangaitza, Añaundi, Idoiaga, Ezkarain, Ezkain, eta bar. Eta, bitik laura saltatu naiz. Gaizki jarri do numeroa. Baina, azkeneko adibidea Sarasaingo Burdinolarena izan nintzen. Baina, historia luzea duen Burdinola da ere, eta netzako ere nahiko interesgarria. Burdinola 1817an eraiki zuten Martin de Lascoin eta Juan de Andosia Tolosarrek, berriro ere Gipuzkoarrek, Carlos III baimenarekin. 7 urte geroago, Pedro Pérez de Andosia agertzen da Sarasaingo Burdinolaren erdiaren jabe bezala, eta honek ere zerga barkamenak jasoko ditu Carlos III eskutik. Zenbait testigantzek diote, 16. mendean hasieran Iruñeko Cruzat familia merkatari famatuarena zela Sarasain, eta horiek Martin Pérez de Segura Donostiarrari saldu zietela Burdinola, 1550an, ez, lehenago. Ez dakigu ze datatan zehazki, baina 1550an Martin Pérez de Segura hau saiatuko da berregiten Sarasain. Ze kruzartarrei erosi ondoren, badirudi ez zuela Burdinola martxan jarri eta desegin egin zela ez zelako erabiltzen. 1550an Leitzako kontzejuari baimena eskatuko dio berriro ere Burdinola berregin martxan jarri eta horretarako bere mugetan egurra, ikatza eta minerala eskuratzeko,
Eta hasiera baten Leitzako kontzejuak ez dio utziko, edo ez dio utzi nahiko, ze ja kasu askotan aurkitu dugun bezala, kontzejua herria saiatuko da Burdinola zegoen tokia eta mugak berreskuratzen, eta beraien erabilera ere berreskuratzen. Azkenen, leheno aipatu duten Juan Martínez Ezkurra jauna eta Juan Murua merkatari donostiarra seguraren alde jarriko die, bitartekari bezala lan inen du, eta azkenen bai emanen zaiola baimena Burdinola berregiteko, baina hori urteko kanon bat ordaindu du herriari, eta gainera debekatuko zaio espresuki Burdinolarengatik auzotasuna eta udal bozka eskuratzea. Hemen bai, leheno aipatu ditudan errege lizentzia oso lausoak ziren bezala, hemen ja Sarasainei gordetako mendien mugak oso ongi zehaztuta agertzen die. Hemen dagoen dokumento hemen azaltzen den bezala. Puedan cortar y talar, corten y talen para la dicha ferrería para hacer carbón y leña todos los montes que tuviera menester, a saberres, comenzando en la fuente de Llaven. Fuente de Llaven ez tot lortu identifikatzea gaur egun ze toki izanen zen. En la fuente de Llaven, como viene el camino de Urdola, hacia la dicha ferrería de Sarasain, todos los montes fuera de los seles, y desde la dicha fuente hacia arriba hasta Perticaleta, y desde allá hasta Echortola, hasta Erroizta, Aresemarkor, eta bar. Hau da, mugak oso ongi zehaztuta zeuden. 1500 da 1506erako, Antonio Elizalde Tolosarra, lehenora epatu eta Antonio Elizalde urtoko Burdinola ere erosiko dolako gerora, gero udalola bilokatuko dena. 1595ean ja Antonio Elizalde Tolosarra agertzen da Sasaingo Burdinolaren jabe bezala, eta 1583an Leitzeko abadea zen Fermin Arano Goizutarrak erosiko do Burdinola. Hau da, Eliz gizonak ere burdin gintzan eta burdin lanetan oso sartuta zeuden, batez ere jabetzan. Sanguratxo da gaina, ze abade honek Sarasaingo Burdinolaz gain, Iberoko Burdinolaren erdia, eta Goizutako Olazarra Burdinolaren jabetza ere bazituen. Eta bere testamentu ere aurkitu nun, 1602koa, bersio bat, 1602koa, eta bertan zion Sarasaingo Olan, Burdinola, Biolatxo eta San Fermini eskenitako ermite bat ere eraiki zitula. Sasainen gaur egun badaude aztarnak, baina nik naiz gai izan ermite aurkitzeko adibidez. Sasaingo mugak hauek lieke urdinez daudenak. Mapa erderaz dago beste kasu baterako erabili nulako eta zi denbora eman euskeratzeko. Eta Sasaingo mugak Burdinola, hau izan nintzena, Burdinola, Eleuna eta Iberoko Burdinolari ezarritako mugekin elkartzen badu mapa batean, ikusten du hemen ere nolabaiteka antolaketa dagoela eta ez diela gain jartzen. Bai, Burdinola batei zein besteri ematen zaizkien baliabide horien basoaren muga horiek. Eta hau, Burdinola Ibero eta Eleunaren mugak 1609ko auzi baten ondorioz lortu nitun, eta auzi hortan Lorenzo Bergara eta Juan Alduntzin Goizutarrak, orduan Burdinola horien jabezienak, berretxiko zaizkie muga horiek. Berretxiko zaizkie ze auzik aprobetxamentu ningurun, baliabide ningurun behin eta berriz errepikatuko die, eta mapa hauek bai dio oso representatiboak ikusteko zein izan zitezke muga horiek eta etziela gain jartzen, baina badakigu ere hainbeste auzi existitzen zienez etziela betetzen ez dara muga hauek. Norbaitek behartzunuen, eta informazio gehiena ere, tokiko informazio asko meategi eta basoen ustiaketari buruz auzi horiengatik jasotzen du. Interesgarria izan entzen ere, Badioz Leitzaren kasuan, beste Burdinolak zituzten mugak aurkitzea,
eta saiatzea zehazten ere, ea nondik norakoak ziren. Eta baita ere, auziak nola errepikatzen ziren, aurretik eta ondoren, denboran ea mugauek aldatzen ziren, eta ze aldaketa nabarmendu daitezkeen horretan. Hau da, nola ulertzen zuten lurraldea eta antolaketa ere Burdinolen inguruan. Eta, bueno, hemen nik uste honekin ja bukatuko dutela. Hau da, bai, mapa konparatiboak itea ere interesante izan entzela. Eta, hoxe, hau da, Burdinolan aztarnak mantentzen dienak haingoz, ez dakit asko iraungo duen, hemen zegoen pareta oso soilik erori zen, eta hau da errezumekoa, hau ere lehitzan dago. Eta hoxe. Ni Martinete hitzara biltzen dut, teorikoki Martinete erabiltzen delako, Burdinola nagusia eta Olatxoa esateko baino toponimoan eta ez da negitzait azagartzen aipamenik. Bai. Ez da. Kalderatxo, bai. Lakazpin esate baterako Burdinolek ustietzen zituzten basoei olabasoa deitzen zitzaien. Horrelako izenik edo topatu duzu? Ez. Beti, dokumentazio erderazago. Bai, toponimoak euskarazkoa diela argi dau. Baina beti izaten da las limitaciones asignadas a cada ferrería. Bai. Beste galdera bat, hemen Olaberri izeneko Burdinolak 15. mendean dokumentatzen dira, ala gerostikoa dira danak, ez dakizu, bueno, hori oso espezifikoa da. Buruz ez dakit, baina beretu dezaket. Olaberria aipatu dut. Aipatu duzu beran, eta... Beran gainera, bai, 16. mendekoa da. Bai. Lehenagotik dokumentatzen dira? Ez dakit. Baina beretu dezaket. Batzutan pentsatu izan dudalako horrek zer ikusirik izan ote dezaken genovesaren berrikuntzarekin. Hortik, hortik. Ja, bueno, adibidez, berako hori esan dutena Genovatar maizuna Intzola eta Okurunbeko Burdinolarentzako zen, baina, karo, bi Burdinolak teknologia hori bere ganatzen badu besteek ere, segura eskide. Bai, ez... berako kasue gainera, jentzai nahiko, ez dakit, zerbait falta zaize, dokumentazioa 16. mendean ez da mantentzen, adidez lehitza edo guztietan mantentzen den bezala, ez da kontserbatzen. Eta gero hori, enaiz gai izan, Burdinola horien tokie identifikatzeko. Orduan, ez dakit, beste norbaitik iguala indezake, baina ni ez dakit, zindot. Jakin mila badut, gauza. Bai. Zan duzu, Gipuzkoarrak baten zela asko, leitzarrak. Bai. Denbora guztian. Zan ere, Bizkaian ikusten ditu leitzarrak. Bai, eta... Joan ere egiten ziren. Bai, asko. Gipuzkoarrak, bai, asko. Eta adibidez, gero konturatzen gana bai da ez, mapa bat osoa... Leitzaldera, Tolosaldekoak asko etortzen ziren bezala, Oiartzuarra Goizutara, bai, mugak. Ez dut aipatu, baina adibidez Urdazubiko monasteriko oletan, Sara, Ainoa, Lapurtarrak etortzen ziren, eta Luzaiden, Baxena Fartarrak. Ezkenen mugak... Leitzarrak kanporatu ere. Baita ere, bai, eta Bortziritarrak kanporatu ere, bai, aurkitu ditot Kuenkan, Teruelen, toki askotan, bai, lanera, azken fina. Gauz, Gipuzkoarrak, oain esateu Gipuzkoarrak, baina naiz eta garai baten nolabaiteko mugak izan, eman zaun 20. menden, gu Tolosa ingurun bizitza. Karo, bai, betiko joerak di, Bi probintzi eta politikoki badirudi muga bat dagoela, baina ez dago mugarik. Muga administratiboa di, Administratiboa, eta ordu normala da, Tolosa ere hortak entzuen, ez? Justu, lurralde hori... Bai, gainera, badau, 15. mendean, badirudire Tolosak Leitza eta Iso bere gain hartu zitula. Bere mugatan sartu zitula,
Eta esaten gaina, oin ez akoratzen, igualdo. Interesoi lehitzeta isokiko ere bai burdinolaren gatik zela, eta ez zituela suntzitu, burdinolaiek. Ziola zu eman. Beste gauze, aipatu nahi nuen, nik uste, nik ez dut ikertu, baina aitzea dudanez, familiak, bai Bizkaikoak, bai Bortzirietakoak, bai Goizutakoak, hau da, haien artean ere, jabeak, haien artean ezkontzen ziren, Bai. Eta Bizkaitik etortzen baldin ziren, urrengo gizaldian, nantzaun, itzultzen ziren. Nola zen familien arteko harremana eta izenak ere batzutan errepikatzen ziren, lotura estua zuten haien artean. Bai. Nahiz oso ongi akordatzen, ni memori nahiko txarra dauket, baina orain dela gutxi, azkeneko zegoen nintzenean Iruinen, artxiboan, aurkitu nun, zen, ezakit etxalarko edo igantziko burdinola baten etxalarkoa zen. Hauzie, nahizuela, udalak nahizuela, kontzeju nahizuela burdinola hori erosi, baina burdinola horren jabek zeuden Bizkaian, beste burdinola baten lanen. Eta famili guzian zegoan, eta bai, alde batetik bestea eta ofizioa, eta ezkontzak ere estrategikoak ziren. Ezkenen burdinolan jabetza bat baino gehiago bere ganatzeko. Bai. Gero beste horre Goizuta inguru anizlarrea aipatu duzu, eta nik uste Luzaidekoekin ere lotura izan lezaketela, hor magizu artikuza, baina eki artikuza horregakoa. Eta Luzaiden ere, ia Luzaideko... Zeukean, ustet Luzaideko Olaberri horregako kolegietan azela. Hori da. Orduan, hor lotura hori, claro, zestau deitura ere, nik uste Luzaidetik etorri edela, erreztumera lanea, eta Urrustibintxon. Lehenbiziko aldiz. Orduan, ez bakarrik hoiekin, baizik, Luzaideko horrekin ere lotura duela, estuki lotua daudela. Bai, konexiak mileka gauze da ateratzea. Bueno, ditxiko nahiz ez? Olein ikusten duela hori Foaseko konterria dena, bitxia iruditu zaitu alen esan duzuna, Nafarroak edo bazuela, edo ematen zitzaila baimena, komertzio egiteko Gipuzkoarekin, Frantziarekin, Guienarekin eta Biarnorekin. Orduan ezberdintasuna egiten, Frantzia eta Guiena eta Biarnoren artean. Bai, gaina, kontua da... Bai, nik esan ez dut ulertzen hortaz, baina bai, holaxe gaina, holaxe agertzen da. Karo, Bortziritatik, beratik, Ordazubitik eta Luzaidetik zuzenean Frantzira sartzen ziren, etxalartik bai, zuzenean. Eta horrek bai, liskar asko sortzen zituen Gipuzkoakin, ze Gipuzkoak aprobetxatzen zen Nafarroko burdingintzaz, baina aldi beren esaten zuen Nafarroko burdingintzak kaltetu jentzula Gipuzkoa. Ze askotan, Gipuzkoarrak sartzen ziren Nafarroko burdinoletan eta saltzen zuen Nafarroko burdine Gipuzkoarra balitzu zela. Eta ustez kalidade txarrekoa zen. Eta ordu nahi zuen, azkenean askotan Urdazubiko monasteriarekin bai hauzia askondu ziren, ze Urdazubiko monasteriak zuzenean Somorrostrotik, done baina iluitzunera, eta Urdazubira ziren minerala. Eta Gipuzkoak ezin zuen kontrolatu. Gipuzkoak askotan saiatu zen, Hondarribi bitartez, Gipuzkoatik sartu, eta Bortziritatik Urdazubira joatea exigitzen.